Eta ze uste duzuzuk, sinetzala ez, bi abentura bitxi eduki nituen Janekin plantatu aurretik. Ilea apaintzaia naiz ofizioz, badakizu? Ez nekien, eta? Artekatu zion bidaiariak, Figaro magazin irakurtzera zioala. Mutu egon zen emastea, bulta laburraz, baina udalatzeko alorrera laster hurbildu zen. Ez ditatzen ninduen zeharo, pausako enea arratsaldeak arekin iragaten nituen gozo-gozo, baina ez nion neoiz sakilik ikusi. Bularrak oparitzen nizkion unean, itzordua zeukala oroitarazten zidan, eta tarrapataka ies zioak idan. Jakin esazu, marmolean zizelkatu jainko greziar bat bezain eder eta liraina zela. Uste nuen, nire sentsualitateaz beldur zela. Ilea apaindegiko mutil kolega batekin ateratzen zela baimendu nuen arte. Homosexuala zen. Treneko gizonak, idit rapatu marruma bat askatu zuen. Emastea entzutean eta egunkaria malestrukaki plegatzeari ekin zion. Esku ezkerra galtzetan kukutu zuen. Segurtasun bila. Ele ustasunera bildu emasteari ondotik, samurkiro xuxurlatu zion. Ahapeka, sekretua bailitzan. Ahalke dira zinez. Hala ere, gixonki memel horiek beuden itarik urrun.